Amaitu da guztia, urgain barean dago, itxasoan arago, eta atxede dago. Gezurra dio dani, ez didazu esango, iruditzen banauzu, ordu batzuk lehenago. Zazudoi, eti zure bereko, zuek ez egin neba, isilak dira beno, oraino beti nago, haien eskutan baino, jo naute, hil naute, irten biderik etzen, jo naute. Askako bertxotan, bizitzaren batera, herri zitzartzekotan, ez nazazue biztu, gorputza purtu ontan, jo naute, hil naute, irten biderik etzen, jo naute, hil arte. Itzul biderik etzen onena hiltzea, zera ohartu nintzen, geroren gorputza ere ez duen ezagutzen, ez duen ezagutzen, ez duen ezagutzen. Erdoiak jotako memoria inguratua nahi zuten gurea. Diskurtso hegemonikoaren bogan eraikitako kartografiaren ifrentzua. Mapa ofizial koloretsuen atzealde iluna. Iturburura jo eta ura eskuetan ekartzeko ahalegin alfer horretan, bidean galdutakoaz, gomutan hurbildu natzaizue. Estatu arrazoien urruerretan, oinazearen arrailduretan, sasiarteko bidezidor estu goroldi orbanez josian, ia atzeman gaitza, eskura gaitza, argi itzalen mugan, gure baitatik desagertzearen pareko mirakulua litzateke ahaztea. Mina eta xamurtasuna zilborrestean josita daramatzagu. Pitxer arraildu bat gurea, pixkanaka ura galtzen duena. Justiziagarriz betetzeko lana urtetan hartu duguna. Herriko paretak, herriko taupada askoren miraila, egun argitzerako ezabatuak.
Pareta txoriak eta muskerrak kausatzen ez ziren pareta lakarrak eta ospelak, grisak. Urtetan, geruzaz geruza izugarri loditu dena. Ametxen, maitasun aitortzen, aldarrikapenen, gertaera aldatzen zirriborro. Desordutan urgentziaz, esprai kolpez inarrositako pareta grisak, egun argitzerako ezabatuak. Itxumustuan, eskurdurien trazoak, behin, birritan, amaikalditan ostendutako grisa. Zoritxarrari ies egin nahian, aldarriz paratutako deiadarrak. Bulkada berrien topagune desobediente. Mesfidantzaren arrak erraz topatzen duen lur biguina da gurea. Gezurrak lanak izan ditu gurean ernetzen. Torturatuak badaki bidearen malkarraz. Badaki mina non dagoen uzkurturik, non irauten duen sukarrak. Pareta txoriak legez, joan etorri engaiatuan, banan eguratutako zotze ondutako kabi abegikorra, emaitza gaurkoa, Mikelen txokoa. Grisa ostendu eta historia eta memoriaren lokarriak estuki txirukordatzen diren agertokia. Mikelen txokoa. Zigorra betasunarekin bukatu eta egia, erreparazioa eta justizia aldarrikatzeko egikaritzeko bidean beste mugarri bat. Torturatuei gure begirunea, babesa eta elkartasuna aitortzeko espazio publikoa. Mikel, Jon, Idoia, maite zaituztegu!
Eguerdion, mila esker gerturatu zareten guztioi, jende pilo bat zaudete gaur plazan, postekoa da, eta ekitaldia hasi den arren, mesedez gogorazineko genizueke, distantziak gordetzea eta elkarzaintzea bai. Txoko bat aurkezten ari gara, baina txokoa ez da hain txikia eta denok sartzen gara modu gokian. Tira, hori esan da, uste dut gaurko ekitaldia hasteko ideia bat azpimarratu behar dugula, eta da, gaur egun pozgarria dela. Eta gezurra dirudi ez, edo ironikoa dirudi, baina egun pozgarria da, 35 urte ostean, lortu dugulako nolabaiteko aurrera pausoak ematea Mikeli aitortza egiterakoan. Zergatik esaten dut, hau, tira, duela 35 urte, Mikel, Jon Arretxe, Idoia Hierbe eta Lengusuetan haiekin, Patxi, Aitor eta Manuelekin batera atxilotu zituzten, azaroaren 26 batean, eta zoritxarrenez, Mikelen gorpua barkatu abenduaren 15ean agertu zen, Endarratxako ibai ertzian. Eta egia da, altzan eta horbaizetan, senideek, lagunek, herrikideek, bere memoria oroitzen eta ari gertatutakoa egia azaleratzen eta erreparazioaren bidean aurrera pausoak ematen saiatu izan garela. Eta esango nuke, 35 urteren ostean horrelako txoko bat eukitzea Mikelek bere aurpegiarekin, bere izenarekin eta batez ere eskatzen dugunarekin egotea izugarrizko lorpena dela. 35 urte asko dira, ez dakit oso ikusi duzu, baina nik ez ditut 35 urte, eta esango nuke, hau azpimarratu nahi dut ez berezeki alarde edo, txantxak egiteagatik baizik eta garrantzitsua iruditzen zaidalako, bai horbaizetan eta baita altzan ere urtetan herrikideek, senideek eta lagunek egin duten lana guzti hau anzturaren kutxan gordez dezaten. Eta horregatik gaude gaur egun ere altzako gazteak, horbaizetako gazteak, Euskal Herriko gazte guztiak hemen oroitzen, baina baita ere eskatzen horrelako askoz mural gehiago behar ditugula eta aurrera pauso askoz gehiago behar ditugula. Zentzu horretan, horregatik esaten dut, garrantzitsua da gaurko lorpena azpimarratzea, herri ekimenetatik eta senide eta lagunetatik abiatu diren aitortzetatik haratago lortu dugulako aitortza instituzional bat egotea, eta ez bakarrik paperean, ahaztu isildu edo isilduarazi nahi dutenek behintzat ikusi beharko dutelako, altzatik igarotzen direnean. Eta horregatik, esker mila berriz ere ona gerturatzeagatik, eta ez naiz askoz gehiago luzatuko, egia, justizia eta erreparazioa hitz egiten dugunean, uste dudalako orain Egia Biztor Fundazioaren eskutik Leire Gaiastegik askoz hobeto azalduko digula 35 urteetan eta Euskal Herrian urte eta hamarkada askotan egindan lan guztiaren ibilbidea. Mila esker guztiak eta Leire zatoz ona. Benik eta behin besarkada estu bana, senide guztia. Zoritxarrez hemen, oroitzen dugunetik torturatu egin da. Tortura diktadura frankistaren herentzia maltzurra izan da, eta Euskal Herritarrok etengabe pairatu dugu. Estatuko eredu politikoa zein gobernuaren kolorea edozein izan delarik ere. Diktaduran zehar, trantsizio deitu dioten horretan zehar, eta baita demokrazia deritzon honetan ere. 3 milioi biztanleko herrialde batean, jada 5.657 tortura kasu egiaztatu dira. Hau da, urtean batez beste 75 pertsona torturatu dira, 70 urtetan. Ezin esan kasu bakanak izan diren. Datuek aditzera ematen duten errealitatea zehatza da. Tortura praktika sistematikoa da, atxiloketa zentroetan. Eta behar bezala diseinatutako egitura izan du euskarri, torturatzeko. Baina baita tortura iraunarazi eta zigorri gabeko krimen bilakatzeko ere. Gu ez gintuzten torturatu modu propio legearen gainetik jarri ziren Guardia Zibil, Polizia Nazional edo ertzain gutxi batzuek. Tortura posible izan da,
estatu itun bat egon delako. Torturatzea erabat zigor gabe izateko. Estatu estrategia baten arabera jarduten duten poliziek torturatu gintuzten. Los policías que nos torturaron actuaron según una estrategia de Estado, con el apoyo de los partidos políticos que aprobaron legislaciones de excepción o que apoyaron la incomunicación de los detenidos. Los jueces que miraban a otro lado frente a las sistemáticas denuncias de torturas y que, como en varias ocasiones ha certificado Estrasburgo, jamás realizaron investigaciones efectivas. Los médicos forenses, pieza clave para encubrir lo que realmente sucedía, dándole un perfil garantista, cuando lo único que hacían era cumplir formalismos y permitir impunidad. Los medios de comunicación, que acallaron las denuncias no solo de las personas torturadas, sino de los organismos internacionales que las corroboraban, como Amnistía Internacional, Relaciones de la ONU para la Tortura y demás. Sakalaketa publikoak, Mikelena bezalako heriotzak, biktimaren gorputz lehertuen irudiak, biktimak psikologikoki txikituta uztea, ez dira proba nahikoa izan basakeria honi sinesgarritasunak kendu nahi izan diotenentzat. Bere buruari min egin zion, polizia demokratikoa da, edo zuzenbide estatuan bizi gara. Terroristen bidali buruari da jarraitzen, edo zer entzun behar izan dugu. Biktimak kriminalizatu dira eta gezurretan aritzea egotzi zaigu. Eskubide urraketa horrek izan duen egiazko eragina argitzeko eta hortaz iragana argitzeko abian jarri diren ekimen guztiak txalotzen ditugu. Baina ezin dugu ahaztu behar egun, oraindik, jasandakoaren aitortza eza, pairatzen jarraitzen dugula tortura jasan ditugun milaka pertsonak. Egia argitara ateratzeko, ezinbestean, beharrezkoa da gertatu zaiguna aitortzea zaratago indarkeria horren eragilea identifikatzea. Horregatik, gaurkoa bezalako egunean eta Mikelen txoko honetatik, Euskal Herriko erakundeei deia luzatzen dizuegu, abian jar dezaten gehiago itxaron gabe, torturak Euskal Herrian izan dituen ondorioen inguruko ikerketa, eskubide urraketa honek suposatu duena osotasunean ezagutu eta ezagutzera emateko. Biktimei dagokien aitortza emateko eta horrelakorik berriro errepikatu ezingo dela bermatzeko. Aitortza ekimen simbolikoetatik haratago luzea da oraindik egin beharreko bidea. Torturaren biktimei giza eskubideen urraketa larriak jasan dituzten edozein pertsonari bezalaxe, merezitako egia, justizia eta erreparazioa emateko. Horregatik, horrelakorik berriro gertatzeko neurri zehatzak hartzeko eskatzen dugu. Biktima gisa pairatzen dugun kategorizazioa behingoz gainditu behar dela aldarrikatzen dugu. Memoriaren inguruko politika publikoetan lekua eskatzen dugu torturatuok. Argi utziz, tortura giza eskubideen aurkako indarkeria dela, legez kanpokoa eta edozein kasutan debekatua. Exigitzen dugu argi aitortu dezatela aberrazioen arduradun politikoek Euskal Herriko gatazkaren testuinguruan, estatuaren babespean, Guardia Zibilak, Espainiar poliziak eta ertzaintzak milaka herritar torturatu dituztela. Giza eskubide urraketa hau gertatzea ahalbidetu zuten arduradun politikoek eragindako kaltea behingoz aitor dezatela eskatzen dugu. Euskal Herriko erakundeei torturak gure herrian izan dituen ondorioak ikertzen jarrai dezatela eskatzen diegu. Arreta berezia jarriz, torturapeko autoinkulpazioei, honek utzitako ondorio fisikoei, eragindako gaitz psikologiko larriei, eta torturapean gertatutako heriotzei, Mikelena kasu. Eta azkenik, Mikelen kasu zehatzari dagokionez, exigitzen dugu argitu dezatela Bidasoa ibaian hilda agertu zen arte, non izan zuten eta noren agindupean prestatu zuten muntaia ura guztia. Lotura guztiak, politikoak, polizialak, auzitegi medikuenak, judizialak eta mediatikoak ikertu behar dira. Tamalgarria da ikustea batzuen hipokresia politikoa zenbaterainokoa du. Etengabe gai hau aurrez egiteko aitzakiak bilatu. Bitartean demokraziaz, zoru etikoez, biktimen eskubidez edo iraganaren berrikuspen kritikoez mintzo diren bitartean. Las condenas por la práctica de la tortura quedan vacías de contenido cuando representantes políticos e institucionales buscan excusas con las que diluir la necesidad de poner luz sobre las responsabilidades políticas derivadas de la decisión
violar derechos humanos desde los poderes políticos. Para que el rechazo a la violencia, a toda violencia, sea creíble, debe utilizarse el mismo rasero como medida. Por ello, es necesario impulsar y apoyar la creación de un mecanismo de investigación que sirva para aclarar qué responsabilidades políticas hubo y de qué nivel, porque establecer la verdad de esta manera es también hacer justicia. Egia, justizia eta erreparazioa, orain. ¿Por qué tienes tanto miedo al instante final? Cuando todo se oscurezca y no queda nada más que el recuerdo del de al lado, que también se apagará cuando el tiempo mira el tiempo para volver a empezar. Gritaremos las voces humildes, las que nunca dieron que hablar, y un instante preciso antes del final. Ha merecido la pena luchar. Gritaremos las voces humildes, las que nunca dieron que hablar, y un instante preciso antes del final. Ha merecido la pena luchar. Y es que... Bueno, esan dudan moduan, 35 urte daramagu altzan, Mikelen memoria gordetzeaz eta argitaratzeaz gain, justizia eta erreparazioa aldarrikatzen. Gaurkoa Mikelen txokoa aurkeztu dugun arren, urte asko eta ekimen asko utzi ditugu atzean, eta, bueno, ospatzeko zein gure lanaren nondik norakoak azaltzeko ere, Mikel Zabalza herri ekimenaren izenean zapik hartuko du hitza. Egunon guztiei. Lehenengoa, mila esker, etorri zareten guztiei. Eta mila esker ere egitasmo hau gauzatzen lagundu diguten guztiei. Honekin hasi nahiko nuke. Egitasmo hau naiz eta udaletxeari eskatu bere garaian eta ezin izan gauzatu, aurrekontu parte hartzaileen bidez burutu dugu, eta hor parte hartu dudan jendeari ere eskerrak eman nahi dizkigu, bai boskak eman zitu nahi, bai izan ditugun teknikariei, giza eskubideko batzordeak eta partaideetako teknikariei, eta baita ekialde barrutiko gehien bat bereziki elkartei hau dena bultzatu zutelako hasieratik, eta horrek eman dio ofizialtasuna behingoz urteak eta urteak eskatzen edo aldarrikatzen egon geran espazio honi. Baita ere, nola ez, egileak Nesgraf taldeko aita semea dira, eta hemen dago beraiek egindako lanaren emaitza,
edarra, eta Debuseko Mikelen garaian lankide izandako gaur garaian ez daude noski, baina izandako lankideak eta gaur egun haren memoria aldarrikatzen jarraitzen dutenak bere lantokian, udal lantokian, eta parte hartu duten eta lagundu diguten eta bultzatu duten guzti honekin. Eta azkenik zenide guztiei, zaudeten zenide guztiei, hainbeste urtetan borrokatzen duintasunez jarretzeagatik Mikel eta Idoia eta Jon da beste guzti torturatu guztien memoria aldarrikatzen. Hori, sana, mila esker guztioi. Hogeita hamabosgarrenez, Mikel Zabalza eta berarekin atxilotuak eta torturatuak izan zirenak oroitzeko bildu gara. Esan behar dugu aurten pozik eta harro egoteko bi arrazoi ikusten ditugula. Alde batetik sustengo ekonomiko zabala lortuta Mikeli buruzko dokumentala argia ikusi duelako. Bestaldetik urteetako lanaren ondorioz altzan Mikel Zabaltzaren txokoa errealitatea bihurtu delako. Biak ala biak herritarren lanari, temati izateari eta elkartasunari esker lortu dira. Egia, justizia, memoria, aitortza, erreparazioa. Hauek dira urteetan gidatu gaituzten ardatzak. Gu herri ekimen gisa baita herritarrak ere, hasieratik. Non dago Mikel? Hau izan zen desagerpenaren berri izan bezain pronto aktibatu zen galdera. Patxi Zabalza, Aitor Zabalza, Idoia Ayarbe, Manuel Bizkai eta Jon Arretxe, berarekin atxilotuak izan zirenen tortura zantzuen testigantza argi bezain gordinak genituen, eta mugitzen hasi ginen. Mobilizazioak, interpelazioak, mozioak, herri akusazioak epaitegietan. Presio horrek lehen lorpena ekarri zuen. Bai, esatea gogorra bada ere, herritarren presioari esker Mikelen gorpua berreskuratu zen. Mikelentzat beste destinoa aurreikusia baitzuten Intxarrondoko Guardia Zibilak eta garaiko PSOEko gobernuak. Betirako desagertzea, asmatutako historio baten sinesgarritasunaren mesedetan. Aitortza. Nahi baino erritmo motelagoan, pixkanaka Euskal Herriko eremu instituzional ezberdinetan Mikelekiko aitortza eman da. Ez dugulako astu eta ez dugulako utzi inorra hanstea bestea beste. Jaurlaritza, Nafar Gobernua, Donostiako udala, Mendialdeko udalak, denen artean bide bat jorratzen ari da. Eta gaur da eguna non Mikel biktima izaera onartua duen. Edo instituzio hauen testuetan esaten den bezala, segurtasun indarrek bizitza eskubidearen aurka egindako urraketaren biktima izan den. Memoria, ezinbestekoa dugun osagaia, eta hasieran esan bezala aurten bi tresna gehiago eskuratu dituena. Hala da, Mikelen txoko honekin eta dokumentalarekin gehi aezkoan landu duten transmisio gatea, belaunaldi berriei Mikel nor zen eta Mikel izegertatu zitzaion kontatzeko aukera gehiago ditugu. Herritarrok ez dugu ahaztuko eta belaunaldi berriek ezagutuko dute eta aipatutako ardatzen inguruan lanean segitzeko ezinbesteko tresnak dira. Egia, justizia, erreparazioa. Bai, lana dugu oraindik. Esan bezala, herriaren tematasun horri esker, hainbat lorpen izan dira. Konpromisoak bizirik mantentzen dira. Mikel akatu arte torturatu zutenen nahiari, manipulazioari aurre egitea soilik ez. Pixkanaka buelta ematen ari gara. Urraz gehiago landu behar ditugu. Espainiar gobernuko Euskal Herrian duten delegazioko inork ez du oraindik Mikeli buruzko ezer duinik esan. Ez dute biktimatzat hartu. Ez diote egiari bidea ireki. Gezurraren gainean ezin da justizia eraiki. Oraindik ez dago erantzukizun penalik, ez da politikorik ere. Impunitatea da Espainiako estatuak ofiziala izendatu duen bakarra. Herriak bakarrik alda ezake egoera hau. Lanean segitzea besterik ezaigu geratzen, eta horretan jarretuko dugu haien zenide eta lagunekin batera.
eta hemendik gomidapena luzatzen dizuegu herritar naiz instituzio, gazte zein heldu bakoitzak bere neurrian dinamika honetan parte hartzera. Amaitzeko esan, gaur zabaltzen den Altzako Mikel Zabaltzaren txokoak, kasu hau, baina baita ere Idoia Jon eta indar poliziaren zaintzapean tortura pairatu duten milaka Euskal Herritarren memoriaren gordelekua izan nahi duela. Inoiz, inori gerta ez dakio. Egia, aitortza, justizia, erreparazioa, oroimena. Mikel udalangilea zela, eta hain zuzen ere horregatik Debuseko oraingo gidariek eskaintza bat egin nahiko liokete edo opari bat, benetan gaur Mikel, Idoia Jon, Aitor Patxi eta Manolez gain benetan protagonistak direnei, senidei. Horregatik, Debuseko langileekin batera Idoia Mikelen arreba igo egingo da eta opari horretaz gain, Idoiari ere hitza emango diogu. Egunon, mila esker opariagatik, eta atril modura erabiltzen proestuko dut. Aste honetako aste artean, 35 urte ziren Mikelen gorpua Bidasoako uretan agertu zela. Guardia zibilak atxilotu eta 20 egunetan desagertuta egon ondoren denek dakizun moduan. Hile honen hasieran ere, bazuen 2 urte Idoia Jerbe hil zela luzez pairatutako gaixotasun batengatik. Eta aurki, duela hemendik hilabete batzutara, 4 urte izanen dira Jon Arretxe hil zela torturari buruz testigantza paregabeak utzi eta gero. Gertakizun horiek urrun ditugu, baina oso presente ordea sorrarazi zizkiguten sentipenak. Nahasirik egon ginen, desagertuta egon zen bitartean, informazio kontrajarriak heltzen zitzaizkigulako. Hunkiturik gizarteak Mikel agertzea esekitzeko emandako erantzunagatik. Ondaturik haren gorpua agerrarazi zutenean, Bidasoa ertzean. Sumindurik gezur bakoitzarekin. Zorionez, urte hauetan guztietan lagun izan ditugu persona asko, eta erakunde eta ekimen batzuk ere. Mikel Zabaltza herri ekimena beti. Eta gaur, hain zuzen ere, berriro eskerrak emateko beharrean gaude. 2 arrazoien gatik. Batetik, Donostiako udaletxetik etorri berria gara oraintxe, omenalditxo bat eskaini dio Mikeli, Mikel udaleko langilea baitzen, eta oso eskerturik gaude horregatik, batez ere alderdi guztien aldekotasuna izan duelako iniziatiba. Aldi berean ere, gogoan dugu duela 4 urte udaleko giza eskubideen batzordean agertu ginela ekimen honek
Mikeli aitortza egiteko proposamena zela eta. Orduan hori bada lehenengo arrazoia. Eta bigarrena aspaldikoa dela gure auzo honetan txokoa eskaintzeko asmoa, gure ustetan balio handiko iniziatiba da Mikelen heriotza argitzeko ezinbestekoa delako ahantzirik ez ustea eta gertatutakoa gogoan edukitzea. Gaur bi proposamen horiek gauzatu dira eta guretzako aurrera pauso bat izan da. Beraz, gure esker ona txoko hau hemen izatea posible egin duzen pertsona guztiei, eta orain esan dezakegu horma honetan margoturik edo idatzirik edo betiko gelditu dela egia eta salaketa. Beraz, torturak eragindako biktimak hemen idatzita edo plasmatuta daude. 35 urte pasatu dira, komentatu dugun moduan, baina beste pauso bat emateko garaia dela uste dugu. Argia, argitzeko, egia jakiteko garaia dela uste dugu. Mil esker guztioi bihotz-bihotzetik. Bitartean ohikoa den lore eskaintza egingo dugu, eta mesedez berriz ere azpimarratzea modu ordenatuan egitea, abestiarekin batera egingo dugu, ezta? Baina, bueno, saiatu gaitezen distantziak mantentzen, bai?
Amaitzeko, eskerrik ematea, ez zaigu besterik gelditzen. Mila esker gerturatu zareten guztioi, baita ere gaurko ekitaldian musika doinuez, hitz ederrez goiza jantzi diguzunei, baina batez ere mila esker senide, lagun eta herrikide guztiei. Eta askoz gehiago ez esateko, hementxe gelditzen da Mikelen txokoa, hementxe gelditzen dira ongi esandako moduan Mikel, Idoia, Jon eta beste guztiei gertatutakoaren oroitza, baina baita ere ilunetik argira pasatzeko nahi hori, eta ea hurrengo urtean aurrera pauso gehiago beste behin ere ospatzeko dugun eta argiari gehiago begiratzen diogun. Mila esker etorri zareten guztioi.